Inoiz edo behin San Antonioi, egiten diot bisita. Oso kontentuan laguntzarrak nola dauden ikusita. Butelleriko bazarri jartan, familia handia hasita. Astigarra etorri nintzen, danakan ezin bizita. Ez dakite zer dan, supretiuz bizitzi askok eta askok mundu montan da. Baina dutxatuko zineten, baina, faore, nun dutxatu behar gendun, urik ezken duen da. Dutxatze ginen, bai, hola, udaran da, bera ondila ginda eta hanbeko aska ahun, da, han. Han dutxatze ginen, han garbitze ginen, ara ahun da. Amaika baldeka ur, iduan aizmi, iru baldek uragin, handikonea. Baina, seitu natxutzei ordiaik. Seitu natxutzeia, iru baldekin handikonea. Erropa garbitzea ere. Astu gainean, zenbapiara osu eta bilo. Ujerbira jute ginen. Gaztien odona etorri zenien, harrituta. Oiko letxe zuen. Eta guk beti ondak. Guk esate guen, ikustela zegoen nola egiten da. Zema zailo proak egiten. Jaboiak eta ze jaboi, izaten zian hori? Tximo gehienean. Osea, onde egiteguak. Aboia, genezken oza izaten, aboia. Ura, balta. Ui zeak aizu, ui kanbi jo ez autotxu nahi. Argila haenun, argila zauten honi, baina aize pixkarate orduako bate beha zein. Lehinea eurrezko poste txar bat zeugin da zen, da arkui aldi hortena binien da. Bi aize pixkarate orduako, bi zeak alkar jotze zuen, da argila beha zein askotan. Orduan etzen labadorik eta ez zerretzen orduan. Orduan lehi jokoskan gabien preskura balimatzen, intzak ginen zen, han jarri ertzen on zerbait, nebera guezen orduan. Lehi jokoskan eta, hola. Baina honetzen frigorifikoik eta zerre, kongeladoreik eta ez lababa jilesta ez hauen bezala. Udazkenea etortze zen, ja, gara jau setiembrian, 8-10 hasita, zea, inostorra. Eta jute ginen urdaua. Goizien bostagaldien etxetik atea eta segi. Atzetik anat ja irikin. Da huek kargatu eta lendika berriz ebaki. Kamillotik jute ginen. Por ejemplo, jarbitik atea, errotila burua hilo, handika jetxi, einotzu ez dakit bakizun ondaun. Bueno, pues, hanbarna, latxea, latxeti mendia. Orduan baila mendia. Baina, izuarri izatezan jendia, Eta danak irikin. Orduan etxan tratoreik eta ezer. Ezket denbo haitan hemen etzon, kamilloik bizikletan ibiltzeko hori, oinezkua bakarrik, ibiltzen oinezkua, zaldea, eta iri eta karro eta oitxe. Eta hartu bizkarrian, hiltzen zanien bizkarrian, oite bera. Hemen, etzan, hola bideik etzan. Bidea bai, baina oinezkuantzako. Hola xe, gure asko nola zegia. Ni magina bierjuna, no? Zapatik ez genuen izaten. Magina bierjuna, no? Apreta busti ikon. Eta eskolan kendu batzutan. Eta bestietan beriatan. Eta nola zuk ez dakit, atu izan duzun, hola mendia jute, zian lanea, eltzatxikik hartuta paineluan, ni hola junan, no, Astierra eskola. Oan, ez dakit jakingo zuen hor kultura txian undon astierran, oile nomo jazian. Eta hor guzenede guzik, hor estudiatu deuden, hor dakin guzeta hor ikasi deu. Eskola bai, eskola jote ginen, bai. Bai, zintxu ezien eskola joten. Da gure bai joten, asko birien gehatzen ziren, jostatzen da zeien, baina gure jote ginen. Aurretik pelotan biziat ibilio, ateatzean igual beste biziat eta hola, baina ez zintxu biltze ginen. Eta birien borrokazat bat ibala inda. Oire bai? Bai, borrokare bai. Bai, probatu jarizate ginen. Zer ba, probatu gabe, joven.
Aurreneko zeak, ne papina arbi buruak nindako izan zen. Arbi ekartzez ginen, ganadontzako ekartzez txusten, ni gazteuan hola nintzen, besti ekarreta arbi buru eta gorri burua potzolua zuna zehatu. Hartu, da, ua garbi, ari bueltan den erropa dena zeien jarri, jose jantzi dena, pampina poliki itegen du, arbi buru egin. Baloia nahi itzago batzen baloia egin ibili nintzenik. Pelota. Pelota bai. Baina pelotare, etxien argia egin da, txamura da. Hasta zea eta bueltaka, eta argia bilduta. Eta gero argia ez libratzeko, berriz argia josi, harri gitxe. Eta jostak eta bai, bueno, anikotian da txingoka eta unetakoekin da, bai, hoi bai, baina jostailuek hauzi ez. Anikotia, ze polita da anikotia eta pixe galduta dago, abiskurua da, Eitxe zitzaion egur bati, horako egur bati, bi puntain, bi aldetatikan, Hola bi puntain. Eta jartzen zen olako, bat, dibujo borobil bat, han jarri anikotia. Ola jotaz altxetea, makileagin ola jota, orduan jola. Taren bilajun, eta arek sartzeakoen makileagin berriz defenditu, oso polita da nikotian, eta galduta dago, Markesak bazituen, kriston pilezean, Markes bat zoldan, ara gutean, 8 urteko guten, zen iarrez arbitzea, hemen digan ordu beteko bidien, eta kriston pileak, klase asko ziren, batzuluak, urprebik, errezarrak, zarbeltzak, fenuen ezan, txalaka, likido asko zuen, likido egizuna merkelina, arru lehorra, da, eta gekarri gurdu egin, da, gero bidie galako ez egin, da, 6ako egin, handi gore, eta, lexe. Eta bizkarrian, askotan, zean, urrutetik behiak kargatzea eta 14 urteak baina zakua bizkarra eta kargatu gana, Jesus! Oigo, jarriko dizkein ikola. Hemen txentzan tolaria, makina hundi bat jarri. Zeak, egurrak eta dienak ondo patzan gainean, o zagarran gainean, eta uge iztutu, tarek botatzezun, zagardua, eskinetan. Eta ahi ez da, uga txuloat bazun hortolariak, eta handikan kupelea. Tinilla zan hoi, haundilla. Kupela bezala tinilla, haundilla. Horrea pasatze zan, zagardu hemendik, eta gero hortik upeleta pasa. Patsa zulua zan, zulo haundi bazan, bera. Eta ara botatze zan, patsa sekatze zanian, kopakin hartu, eta ara bota. Eta gero, ne 8 umiak zanpatzea hua, errozailu esan ez, gabian. Patzua gana didi emateko, gana dun jana. Pues hau da karreto barrika. Eta garai batian, zahardoteak, zagarra eteko lekuk, tolariak, zantzaun, basarri guztitan etzian. Orduan, por ejemplo, Santo Jomendinen esan ditu zeinek, zuten da. Han, zuk etxian zagarra denak zuten. Eta zagarra amatezen duen, eta han etxe zuten zagarduen. Eta gero hemen kargatze zizuten, eta gero etxe aman, eta han etxien eukitzen zuen barrika koskor batzuk, eta ara ustutzen zen, aldatu etzen zen. Segun zer neurri bihertzen zuen, haren araberan. Zagardua, ala mustioa eta gero... Aurrena mosto, klaro. Aurrena mustioa, klaro. Baina fermentatuta esen eramaten. Ez. Gozua zeon bitartian enbiardia gauzo jadenak. Gero fermentatuto jadenak barrikan barrenen enbiardia juzte. Ez hau oango propaganda egita. Itzen, gehiago ze bandua, errein. Bandu errein dugu zian, mesan oso dikate eran, eta, bueno, horako togiten zagardua zenun dela txotxian. Hoizan, gure komunikazioa. Zaurtoin, gainean jartzen genuen, zaurtoia, sebende, zidra. Oango txikitegua antzen guetxezen dugu txotxeko zagardua. Basoka, eta zerbitzatzen gainean kaniletik. Upelian, oizan txotxatatzea,
hori bizitzen dugu Proaketako txutxa. Baina zerbitzeko gero lan egiteko kanila. Eta kanila antxe guztun, jarri basua, eta hemen esan zura, gugela, amazto basokin, uretan, hola buruzperaz jarri, hori bizke brutiu, eta jarri dutara, eta aiba, horitzen. Zahardu egite zan hemen, ez da izmatu palengo zeioen, eta zahardu egite zan, saltzeko geho enbotellatuta. Eta etortze zian, honea, Donostiko meikuk eta horako jendi etortze bentzan, honea, da zean, afaltzeao, bazkaltzeao, eta ze upela nahi zuten geho enbotellatuta etxe amateko, eskogitzea. Bai, probatu eta gainetik, kasola gan, dean, baita arean, da zahardua. Eta geho itemen zuen, hemen digumezte botelianik, hemen digumeztik, emuzte. Eta itemen zuen eskogitzeko. Orduan ja, bertan eskogitzen zuen, upeletan ze upela probatu zuen gustatuz, eta geho ja enbotellatuta zehatzeko, amateko. Bakailua beti zintzilik itzaten zen. Bakailua hondik, zintzilik, etxeko bate ondun, eta ari puskak endu, eta orduko sukaldiak txapa izaten zian, ekonomikak. Eta txapa gainean berotuz kendu gatza salta egiten du, eta gero urepela jarri, urepelian gezatu, eta tortillak egin edo kazuela jarri, berdin zitzaion. Etxetik ere ekartzen Bai, kazuela ekartzen zituzten. Goizian 10 etortzen zana bila, igual ekartzen zizun patrikan txuleta, eta atzitzun batek grazik egin, baina ari txuleta prepatu, eta ondo. Ni nakin zertan gerra, izango zegoet, nik aurreneko gerra hortzen tiruak, pinti, panda, irulauti do, eta nik nahi horroan etxia zeotan beste bazar dezan, eta horrena, anibar. Gu amak egun falta, eta gu arajon, eta beti taberna zan, eta beti kalieta batek emote ziren, eta montiko zorrak gantzen, biltzen da. Goazen haitu ziela, Mari eta Anton, Kristzean lehiuetan da zean, balkoi gauzetan, koltsoia jartzen, tiruka ziren da. Nea ma umien bila, tiruka ziela eta, ez dakit zer da eta korrika. Hemen zauden goiko zabalortan, peinulango zehortan, peinutek urtan, zeak, nazionalak, erreketiak, naparrak, no le tires, que es una señora que está llamando, a los críos. Hemen, organizatu zuen republikanuak ziren organizatu zuen benga gaztei guztiak, hartu eta hemen Santiago mendia eman, eta trintxerak etxen. Egun bat oso zua atakean pasazan. Gu hemen, da pipa, bromba, kainona zuetan, pipa, jortan, tiroteua. Handik eharki ikusien nola jozian naparrak, hemenguak korrika nola jatzezian, ontzaldea, eta naparrak jozian. Eta aztierren jarri zuten Zentro Republikano zantokin, jarri zuten kuartel bat, falangistena, falangista, ez da ditu Itamarra emateo falangista, kuartel hortan gehatu zian. Kostela hortan, baina guzen dituen hiru nola izituen, arreba nago milan izaten nuen errekaldea, txarrikan bila, orduan txaitzien, ditzen, orduan pestat zorban emazun, namba, hor txoito gita eta San Marcos eta Birio gita eta denak, denien, zuluak. Ara gorputzak botatzeko edo? Bai. Hane terratzen zituen. Hemen dikane jende asko juntzan, Bilbora, iesi, batzuk familiekin, umiakin, han barku bete eta Frantzia, handikan Belgika eta hola zabaldu zian geho. Claro, geho urte asko murua, berriz etorri dira batzuk, beste batzuk ez dira etorri.
ez erren kulpi gabe, nola izatea, bai, hoi jende txarradek eta alde, baina ez pentsatzen beste gauzik. Hemen, inor, ez zertan metetxuzten gizon batek, zertan ibili behar du iesi. Gauza hori gola pasazien. Maestra, begitan hartu zianek, kanpuan ibilitzu nitzalako. Nosos! Sekula pupitrea tetzian emanetzako. Sekula. Atzeko zean, tenian, bankilua. Eta han zehatzen itzanik. Han egoten itzan. Behan ondoa jun, aurrea. Eta nik hasi behar izaten nun. Esku hola jarri. Eta Gloria, gloria, corona de la patria soberana. Eta gero, aurrena nik hasi behar nun. Eta gero, beste gaineko guztik. Eta bukatzen zanian, ostea, bankilua. Umea pieni bihar zailo geho hori. Bai, eskueraz galazi jozuen leheno. Galazi, ni bazarrin, Hernaniko bazarrin, nola ez niek egun da, magizuz esaten zian, erdaldun ez itzein biezue, ez nire ematen jozu nian, esaten zian da. Nik erdaldun ez enakin ordun, gutxi, bildurra, bueno, ustea, no tiene nik eskueraz itzeiten nun da, orduan bakizu. Orduan esaten zuen, ¿por qué hablas así? Habla en cristiano. Pero ¿cómo voy a hablar en cristiano? Si yo estoy hablando en escuela. Bai, urte txarrak. Bueno, patitikan, lanik etzan. Bestetikan berriz, diruik etzan. Eta bestetikan berriz, jatekorek ezer gutxi. Ematen zuten razilua, baino oso banaka. Bazan kartzila bat eta handikan kentzen zuten kupoi bat bezala. Eta azukria, kafia, noizik eta ben, eguarrik aldatu, tolitua, eta ogileare nahiko eskaz. Gauza asko ez zaprun egozi berrizatzen zian. Bueno, hemen misteri asko pasazan. Kontrabandua eta kontrabanduako dirua baldin mazen duen jatezen duen da bestela, hemen miseria hundile pasazan. Gura daitezenak, igandetan goizian aurreneko tren hartu eta jute zen, Azpeitia. Azpeitia anaiak bazerritik ekartzen zion baburruna. Jartzezun otarrian da gero zaharra gainen jarri, eta trenian eskin batien utzi, otarra, beha bestian esei, porque guardi sartze zian. Sartze espazien, alaitze zian etxe eta sartze bazien, jabai getzun zeten sistuak. Gero amara iristian, beak izatezun, iritsi gabe, trenbidetik tranbiak pasatzen Hernaniko handi barrena jaitsi, eta etxea, eta irina berdin. Toi guk, hortaino iriste gina, baina jende asko zuen oidetzuna, Eta gero intzituen errotak emengo gitxi. Goatxaten teatu ziren, ikasteetan zehola errota ikiteta. Eta niko izien iten nun, hemen ingurutako, basarritako zakuk bildu, irigin, Hernaniko apedero ahon, dago izien, bi hiru basarritar jute ziren, seiteko trenien, eta dena trena ibota, zaku hartuak, eta gero gabien, etortze ziren zea, irineakin, handike. Eta ostea, negun maine pier bai, zea, hotza galantakin, zea, apederuan, trena noiz etorriko. Orduan egunero ditzen, unbiazatzen moduia, Elisa. Eta zeitarritako meseta, o zeitakoa, dute gineango. Nobenak, Jesus. Azte zinean, margina konstituziokoa, 8 de diciembre. A ver, urte guztin, ez da gizemata maberkin klase zian, San Jose beunare, San Josiek ere, izate zan, kandelero eta oitan ere, Elisa gunbierrak asko. Zean, pelota partidutan bertan ere, oain jakaldua do, baina Angel Usarra sartzen zan, 12. Jaiero mezeta. Nobeneta. Ejertziz joeta. Hostia esan dutan prozes joeta. Ta atxatamake bai, jai bat utzi gabe mezeta.
Kristo, eta ama bergin, eta orduan, hoi danak, hemen genezkan, zatuk, krabatuk, eta pekatu hau, eta hua pekatua, eta hau pekatua, eta hua pekatua, eta dena pekatu zen, orduan. Dena pekatu. Ikutxe getzeon, oan azte zela, orduan matralia jatu zura hau da neskak, Zertan pekatua? Pekatu bala, ja paitzaga, datreñen bat, somos hijas de Maria eta jauna hartu, eta konbeza dut, han etzaren eskuitartzei, eta matralia, muixu eta matralia, dale, matralien. Kilometros da hon, neskala hontza eta muixu bat, uexarra batzen bat zenon, muixo. Muixu Espainia eta Nomasailean diferente izango? Bai, Espainia jateko bagarri zen, orduan. Baina platua han, baina jateik ez. Jateik ez. Hoi baita, txarra. Ez, orduan pekatu bastan, hoi. Hortaz itzetia. Bediak zezen eta ematen egin junien, Atea guzti zian, 1 metroa, zukitzen hemen, nitorgo nahi belaxe. Eta ara ematen zezen eta. Zezen eta eman da, nola itazun, ez ikusten da, ez jakein, nola izaten zen. Entzigun ezer, inorgeak utzi zertzen nola zen. Andrea jaindare, musu bat emateko urte beto pasaria zen, orduan. Dana pekatua, eta emakume guzti bildurra izate zuten. Dana pekatua, dana kontatu inbiar, jo apaizana junda. Ezke lehengua gehiagia zen, baina oaingu bare zalda gehiagia, oaingu bare. Zubak izu ze ilusio izate zen, igandetik igandea, ze poza, hostiel etortzen iganda, ze poza igandeko. Eta telefonoik ez, gara jartan, geho jarri zian da, tira. Baina telefonoik ez, eta igandetik igande nintzen jo, igandean, etorri zaitez horrelako lekua. Eta, ala junda, han binduta. Zinea, neua bat zan da, bestela dantza, hori bertan geratuta. Dantza, astigarragan, festetan bakarrik ez do alagarrau. Alagarrau. Eta como se agarraría. Te llevaban así. Eta, gero, sueltoan egiten zan. Zirula eta txuntxuna, eta dena dantzan, baina behin azitzen zinean bezala, ja Hernan izan tentazio handia. Zatikan los tilos plaza bat, bastante iluna, bombilla bat egola bakarrik egon izan, eta nola.